gaur hemen batu gara Getxoko Udaltza aurreko plazan akanpada bat egiteko eta salatzeko pasa direla jada emantzipaziorako diru laguntzak kendu zituztenetik eta horrek ondorio latzak ekarri dituela, gazteak herritik irtetzera behartzen gaituztela, espekulazioa bultzatu egiten dutela eta baita ere alternatiba eza nabarmena dela. Gainera, ez hastea, Getxok etxebizitza prezio altuenetarikoa dituela Euskal Herri osoan zehar, eta horrek bakarrik herritik irtetzera eta beste leku batzutera bizitzera behartzen gaituztela eta bestela kale gorrian bizitzera. Eta esatea, aipatzea, EH Bilduk horren aurrean badaukala alternatiba zorrotz bat, negozio eta espekulazioen aurrean borrokatzeko ahalmena eta horretarako etorri gara gaur.